Igarobide edo trantsizioak etimologikoki edo berez terminoak berak esan nahi du testuinguru batetik besterako aldaketa. Ikuspegi, terminoa bera oso zabala denez, ikuspegi ezberdinetatik aztertu izan da, bai psikologiatik, soziologiatik, antropologiatik eta noski baita hezkuntzatik ere ez. Hezkuntzan igarobidei buruz hitz egiten dugunean, bi mota edo bereizi ditzakegu, alde batetik horizontalak edo izango lirateke eta horiek lotuta daude egunerokotasunean gertatzen diren aldaketa horiekin, adibidez. Haur hezkuntzako kasuan ohikoenak izaten dira etxetik eskolarako igarobide horiek, gero espazio batetik besterako aldaketa horiek eragina handia edukitzen dute haurrengan. Eta beste alde batetik, eta agian ezagunagoak zaizkigunak denoi, igarobide vertikalez hitz egin dezakegu. Horiek lotuta daude, etapa aldaketekin, ziklo aldaketekin edo ikasturte batetik besterako aldaketa horiekin. Igarobide vertikaletan arreta jartze baldin badugu, definizio batera edo hurbilduz, autore askok aipatzen dute prozesu konplexuak direla. Hasiera batean pentsatu dezakegu arreta aldaketa eman eta lehenengo egunetara bakarrik mugatu daitekeela ez, eta horrekin etorriko dela egokitzapena, baina ikusi da prozesua eskatzen duten aldaketak direla eta denboran apur bat luzatu daitezkeenak. Eta aldi berean ere ez dira prozesu linealak. Aurrera pauso eta atzera pausoak eman daitezke aldi berean, ez? Hori zergatik da, alde batetik aldaketa horiek testuinguruetan, harremanetan, erreferentziazko pertsonekin, ez? Aldaketa asko momentu berean ematen direlako eta noski pertsona batzuk edo haur batzuk edo gazte batzuk berehala egokituko dira aldaketa horietara, baina beste batzuen kasuan laguntza edo apoioa eskatuko duten prozesuak izango dira. Esan dezakegu aldi berean, momentu berean aldaketa asko ematen diren prozesuak direla, baina horretaz gain ere pertsona asko barne biltzen dituen aldaketak direla, ez? Izan ere haurrak igarobide prozesuan dauden bitartean, beraien familiak ere, azken finean aldaketa batzuk bizitzen arituko direlako, eta irakasleen kasuan ere ziurrenik igarobide prozesu antzekoa bizitzen arituko direlako. Beraiek ere haur berriekin harremandu behar direlako, testuinguru berri horietara egokitzen hasi behar direlako, eta beraz esaten dugu aldaketa horiek anitzak izateaz gain eragile ezberdinak barne biltzen dituen prozesuak direla. Guk aurrera eramandako ikerketetan, eskola eta institutuen arteko etapa eta zikloen arteko igarobideak aztertu ditugu, eta ikusi dugu literaturan aipatzen duten definizio honekin bat datozen dimentsio batzuk komunean eman direla, ez? Alde batetik alderdi edo dimentsio sozialari dagokiona, beste alde batetik alderdi akademikoari dagokiona, eta bukatzeko alderdi edo dimentsio emozional horrekin loturikoa. Alderdi sozialari dagokionez, igarobide bai etapa eta zikloen arteko igarobide momentu guztietan ikusi da bai taldekideak eta baita irakaslea ere aldatu egiten dela. HH-ko haurren kasuan bereziki garrantzia handia hartzen du irakasle aldaketa figura horrek, ez? Ikerketan ikusi genuen bezala, gutxienez 2 urte batera egotetik irakasle aldatu egiten delako. Eta HH-en berebiziko garrantzia hartzen du figura hori beraien erreferentzia nagusia delako. LH-era pasatzen direnean ere, tutorearekin ordu asko pasatzen dituzten arren, binkulo hori segurua izateak ere garrantzia handia izaten jarraitzen du, azken finean horrek ondo egoten, lasai egoten eta beste berdinkideekin eta ondo egoteko laguntzen baitie. LH-ko zikloetan aurrera goazen heinean, laguntxoek geroz eta presentzia eta garrantzia handiago hartzen dute, baina bereziki hori LH-tik DBH-erako aldaketa horretan edo ikusi dugu, ez? Nerabezaroan sartzearekin batera, bada lagunek presentzia hori edo garrantzia hori ez, handitu egiten da, baina beste alde batetik LH-tik DBH-erako igarobide horretan eta parekin bat datorren aldaketa nagusia izaten da,
institutuan materia bakoitzeko irakasle bat izaten dutelako. Orduan, lagun berriak egiteaz gain, irakasle berriak ere izaten dituzte, eta noski materia bakoitzan irakasle bakoitzak bere estilo propioa izaten du, bere harremantzeko modu propioa izaten du, eta hor ikusten da aldaketa asko ematen diren momentua dela. Alderdi akademikoari dagokionez, ikusi dugu etapa aldaketa bakoitzean edo etapa igarobide bakoitzean metodologia edo pedagogia ikuspegi horretatik aldaketa esanguratsuak ematen direla. HH-en adibidez, jolasean oinarritutako edo esperimentazioan oinarritutako ikuspegi batetik LH-en idazketa, irakurketa eta matematika alderdiek garrantzia handiago hartzen dute ez, eta jolasaren presentzia jaitsi egiten da. Nahiz eta badakigun jolasa oso garrantzitsua dela haurraren garapen integralari begira, ez? Bai alderdi kognitiboari dagokionez, bai linguistikoari dagokionez, bai sozialari dagokionez. LH-ko zikloetan aurrera goazen heinean ikusten da konplexutasuna eta zailtasuna pixkanaka areagotzen joaten dela, ez? Adibidez zereginen konplexutasuna, etxeko lanak, azterketak ere agertzen hasten dira, eta zer esanik ez DBH-erako igarobide horretan. Kasu honetan, konplexutasuna, azterketak eta lanen kalitatea areagotzeaz gain, espazioan, ordutegietan, institutuaren tamainan ere aldaketa esanguratsuak ematen dira. Eta dimentsio emozionala kontutan hartze balin badegu, ikusi dezakegun bezala, aipatutako aldaketa guzti hauek haur edo nerabe batzuen kasuan zirraragarriak izan daitezke ez, handiagoen gauzak egiten hasten direlako. Baina beste haur batzuen kasuan urduritasunak eta antsietate egoera batzuk ere sor ditzaken prozesuak dira, lehen aipatu egun bezala zaindu edo akonpainatzen ez badira. Igarobide hauek aipatu bezala garrantzitsuak izango dira zaintzea, alde batetikan haur eta nerabe guztien eskolaldian bai edo bai bizi beharreko prozesuak direlako. Esperientzia positiboa denean, ez, eta prozesu horiek zainduak direnean, ikasleentzako aukera paregabea dira bai ikaskuntzarako eta baita garapenerako ere. Baina esperientzia hain ona ez denean oztopagarriak bilakatu daitezke. Bai alderdi akademikoari dagokionez, ez, ikerketak ere erakutsi digute porrota suposatu dezaketen prozesuak direla, eta baita harremantzerako orduan ere laguntxo berriak egiteko edo eskolan azken finean ondo egoteko. Igarobide prozesu hauetan ikusi dugu badaudela erronka komun batzuk direnak ez, momentu guztietan, eta lehenengo harreman sareekin lotutakoa izango litzake, bai berdinkideen artean eta baita irakasleekin ere. Izan ere garrantzitsua izango da, sare horiek seguruak direla eta taldean pertenentzia sentimendu hori edo garatzen ari direla ziurtatzea. Aipatu duten bezala, bai gainontzeko gelakideekin, baina baita irakasleekin ere. Bigarren puntua jarraikortasuna izango litzateke, eta hau lotuta dago aurretik eduki dituzten esperientzia eta ikaskuntzekin. Hor ikusi da aldaketa guzti horien aurrean haustura batzuk eman daitezken momentuak direla, eta prozesu horietan behin baino gehiagotan aipatzen da edo agertzen da zubiaren edo jarraikortasun horren kontzeptua. Eta horri interesgarria izango litzateke aztertzea bai etapa eta zikloen artean ere nola ulertzen dugun haurra eta haurtzaroak, zein izan den utzi duten abia puntua hortikan abiatzeko eta ikaskuntza ere horren gainean eraikitzeko. Beste alde batetik, espazio eta materialen jarraikortasuna ere kontutan hartzekoa litzateke eta hau bereziki nabarmentzekoa da HH-tik LH-erako igarobide horretan, ezta? Izan ere haurrak, lehen aipatu bezala mugimendu libre eta jolaseko testuinguru batean egotetik LH-era adibidez eserita eta geldi egoterako planteamendu batera eramaten gaitu. Laburbilduz, jarraikortasunaren terminoa lotuta dago ikasleen garapenarekin eta ikaste prozesuekin, ez? Eta nola egin ditzakegun testu inguru horiek aldaketa gradualagoak edo azken finean haurrak ondo egoteko eta ikasten jarraitzeko eta aurreko esperientzia horiekin lotuta, ez bapateko aldaketa horiekin. Eta noski horretarako funtsezko alderdiak izango dira, alde batetik irakasleen arteko koordinazioa, prozesu hauen planifikazioa eta informazio trasbase edo partekatze hori.
Igarobide prozesu hauek errazteko, azken finean eskola bakoitza eta pertsona bakoitza ezberdina danez ez dago formula magikorik edo, ez? Baina badaude alderdi batzuk, bai literaturaren errebisiotik eta gure ikerketatik atera ditugunak eta jarraian hoietako batzuk partekatu nahiko nituzke. Alde batetik interesgarria litzateke etapa eta ziklo hoietan ematen diren aldaketa hoiek bai haurrentzako, gazteentzako eta baita beraien familientzako ere ea haustura handia suposatzen duten edo ez jakitea. Eta horrela den kasuetan interesgarria litzateke lehen aipatu deten bezala, aldaketa horiek ahalik eta modu gradualenean edo egiten saiatzea. Bigarren ideia informazioaren kalitatea izango litzateke. Azken finean eskolek eta institutuek informazio asko partekatzen dute, baina bai haurren, gazteen eta familien sentsazioa da ez dutela informazio nahikorik jasotzen. Horren aurrean ulertu genuena izan zen informazio asko transmititzen den arren komenigarria dela haurrek, nerabeek eta familiek behar duten informazio hori eskaintzea. Horregatik beraien esperientziak, kezkak, zalantza horiek indagatzeak aukera emango luke behar horietara egokitutako informazio hori edo eskaintzeko. Behar horiek identifikatu ahal izateko klabetako bat izango da beraien ahotsak entzutea, ez? Eta horretarako garrantzitsua izan daiteke horretarako espazio batzuk sistematizatuta izatea. Adibidez, haurren kasuan dituzten ilusio, kezka, beldur, antzeko emozio, bizipen, esperientzia horiek ezagutzeko, teknika ezberdinak ere erabili daitezke, azkenean beraiek direlako protagonista nagusiak, ez? Prozesu hauek bizitzen ari direnak, baina aldi berean ere beraien eskubidea badelako dagozkien gaietan, entzunak eta kontuan hartuak izateko. Gurasoen kasuan egiten diren banakako bilera horiek ere interesgarriak izan daitezke, familian bertan sortzen ari diren kezka eta behar horiek irakaslearekin partekatzeko eta bai norabide batetik eta baita bestetik ere informazio trasbase hori egin ahal izateko. Hirugarren ideia ekintza formal edo informalak izango lirateke, aurretikan pentsatuta daudenak eta horien artean egon daitezke adibidez mentorentzak, bai haurren artean eta baita familiekin aurrera eramateko. Beste alde batetik bisitak egin daitezke, hasiera batean haurrek dituzten espektatiba horiek errealitatearekin doitzen diren ikusteko, eta aldi berean ere adibidez LH-tik DBH-erako igarobide horretan pentsatu daiteke ekintza batzuk komunean egitea, hurrengo urtean beraiena izango den testuinguru horietan zer egiten den eta nola egongo diren aurre ikusi ahal izateko. Hirugarrena metodologiaren aldaketa izango litzateke eta hor interesgarria litzateke testuinguru zaharreko alderdi batzuk berrira ekartzea, pixkanaka aldaketa horiek modu gradualean ematen ari direla ziurtatzeko. Laugarren ideia edo ekintza posible bat izango litzateke irakasleen artean koordinaziorako zehaztuta dauden espazio horiek edo moduren batean sistematizatzea eta ez soilik etapako irakasleen artean, baizik eta baita etapen eta zikloen arteko irakasleen artean ere horrela ekintza formal edo informal hauek besteak beste planifikatu eta kudeatu ahal izateko. Beraz, ikusten den bezala, igarobide prozesuetan inplikatuta dauden eragile guztien ahotsak jasotzea interesgarria litzateke eskolako argazki orokor hori edo izateko, ez? Eta aldi berean prozesu hauek urteko planean sistematizatuta izateak aukera emango luke prozesuek behar duten zaintza hori gauzatu ahal izateko. Ondorio bezala, 4 ideia ekarri nahiko nituzke, alde batetik igarobideak ez dira momentu puntual batera mugatzen diren prozesuak, ez? Konplexuak dira eta bizi-bizirik dauden prozesuak dira. Haurretan nerabeen ongizate eta arrakastarekin lotuta dauden prozesuak dira. Erronka izan arren, zaindu ezkero ikaskuntzarako eta garapenerako aukera bezala ulertu daitezke. Eta beraz, komunitate osoaren parte hartzea funtsezkoa izango da prozesu horiek aberasgarriak izateko, zaintzatik eta denen ongizatetik bideratuta.